beste kontu batzuk. Hemen ezkerraldean, gure bileraren izenean, klik egiten badugu, berriro topatuko dugu bileraren esteka. Hau kopiatu eta bidali dezakegu berriro. Hemen erazkinak ere sartzeko aukera dago, baina horretarako Google kalendarren bidez egin beharko dugu. Hemen, beste aldean, 3 puntutxoetan aukera gehiago ditugu. Adibidez, gure bideo bilera grabatzeko aukera. Baina ez bazaigu grabatzearen botoi agertzen, hitz egin administratzailearekin panelean aukera hori aktibatzeko. Oso interesgarria dira ere, azpitituluak eta ezarpenak atala. Hemen, gure mikroa eta kamera aukeratzeko alternatiba desberdinak izango ditugu. Bai? Amaitzeko, ikusiko zuen nire pantailan beste gehigarri batzu daudela. Hau adibidez, bileran feedback emateko balio du. Hemen ezkerraldean dudana, nire fondoa aldatzeko gehigarria da. Eta hemen, eskumaldean, lehen ikusi dugun gehigarria, erabiliko dut nire pantaila mosaiko horren barnean ikusi ahal izateko. Eta hori da guztia.